Bai, bigarren galdera, Jon eta Pui. Biok nik uste oso ezagunak egin zaretela gazte munduan, ez zatik sari pilo bat dazkazute, zeuekin batera ez, ordizian eta toki askotan. Baina zeuentzak sari horiek zer dira, bakarrikan sariak edo zeuen hartzaina izateren arrotasuna eta lehen sektorean lan egitea eta bizimodu bat ulertzeko arrotasuna dira. Bai. Azkenan saria ondo etortzen dira, saria da egun bateko sari bat, ez? Gazta batek ematen dutxu sari bat. Eta horrek ematen dutxu motivazio asko segitako toan. Baina, bueno, azkenean da egiten duzu lan baten ondorio bat edo rekonozimentu bat. Eta hola nik usten dut apur bat, Bueno, lehenik eta behin hori pertsonalki, bada zure lana ondo eginda dagoela edo errekonozimendu bat edo, eta horrek asko laguntzen dutzu eta postasuna ematen dutzu aurrera jarraiteko eta lanan jarraiteko. Baina ez da bakarrik irabazten dozunean, baizik eta horregotea ordiziak adibidez dekon izena, mundu guztiak lotzen dau Idiazabal Gaztaia ordiziarekin, hori dana eskertzekoa da be. Gure lan egiten badugu, baina inork ez bagaitu ezagutzen, zertarako gauz hemen, behar dugu... Eskaparatea bezala, ez? Ordizia eskaparatea, ez? Bai. Eta beste leku askotan, sokak eta eskaparate egon bat dira. Bai. Neri pasaz, zitzaidan, Jorekin Jon ezagutzen nuen itegian, ez? Eta, claro, barekin gazta egiten zuela, baina gero esan zen, ikusen horien prentxan, ez? Jon irabazle, gazten konkursen irabazle, eta egiten zen, azkenean, merezitako eskaparate hori, ez? Merezitako... Bai, behar dugu jendeak gure lana ikustea. Ze jente asko gestakik, zela gura nahi dugu. Bai. Eta zen lan dauen gazta horren atxan. Eskerrik asko, bioi.